Egia auzoa aldapaz josita dago. Egiatarrok urteak betetzen ditugu eta geroz eta zailagoa zaigu auzoan mugitzea. Udalak dio duela 10 urtetik zenbait igogailuren proiektuak badituela, Aldakonean, Konkorrenean, Jaialain, baino ez du ezer egin. Egia bizirik, auzo elkartearen ustez, igogailurik merkeena eta egiteko errazena Ametzagaina eta Karmengo Ama kaleak lotuko lituzkeena da. Kata tabernako kaleskan. Jende askok erabiltzen ditu horko eskailerak, eta beste askok ezin baitu. 2022ko udaberrian, duela 4 urte, Egia biziriken ekimenez sinadura bilketa bat egintzen Katako igogailua eskatzeko. 1000 sinadura baino gehiago lortuta, udalera eraman genituen, baina inolako erantzunik ez genuen jaso. Igaz, Bizipoza jaialdiaren egunean parodia bat antolatu genuen. Alkate jauna etorriko zen igogailuaren inaugurazioa egitera. Jende asko elkartu ginen. Maria Reina eskolako ikasleek pankarta izugarri polita prestatu zuten eta bizilagun ugarik argazkiak egin zituzten igogailua eskatuz. Orain broma gehiagorik ez dugu nahi. Oraingoan benetako igogailua nahi dugu. Erreza da, merkea eta batez ere beharrezkoa. Kaixo, Arantxa naiz, Egian bizi naiz, da hor Goikaldean bizi naiz, eta egunero erosketak egitera Karmengo Aman dauzkagu arategia, arraindegia, farmazia, kulturretxea, gauz guztiak, eta horri biltzegea boltsak gorak eta bera ezin kargatuz. Eta hoan dela gutxi, egun batean, ikusi nuen emakume bat estropozo egiten, hor azkeneko eskalera oso goran dago eta desberdin dago, eta estropozo egin da erori nintzen. Ni etor naiz, hemen Egian bizitzen naiz, hemen azpian, eta gero, autobusetik etorri. Eta gero, jesteko hemen, arazoa daukar. Somos aquí del barrio, yo nací en este barrio, estas casas se hicieron al principio de los años 70, entonces todos los que la generación de mis padres y anteriores están ya todos mayores. ¿Qué ocurre? Que empiezan a los problemas de movilidad. La única forma que hay para pasar, por ejemplo, de toda la calle Ametzagaina, allá tanto las paradas de autobús como a Leroski y a todos estos servicios que hay por esta zona, incluso echarse un café en este bar, implica bajar bien por estas escaleras de esta calle o bien por las escaleras paralelas. La otra opción es subir 4, 5 o 6 portales más arriba para poder dar la vuelta, o bien otros 6, 7 o 14 portales más hacia el otro lado y volver a dar la vuelta para poder acceder, lo mismo, al Eroski y sobre todo a la parada de autobús, porque bien en la calle Virgen del Carmen hay autobuses, en Ametzagaina hay autobuses, pero van son el trayecto contrario de los que nos encontramos en Virgen del Carmen. Simplemente por eso considero que una plataforma elevadora o un ascensor es prioritario en el barrio. Kaixo, Jon naiz, egia auzoan bizi izan naiz betidanik, eta, hogeita 16 urte ditut, eta iazko urtean, aitatasuna iritsi izan nire gana, eta aitatasunarekin ere auzoko hainbat arazo ikusi nituen. Haien artean, atzekaldean dituzuen eskailera hauek izan dira bat. Pentsatzen dut, eskailera alboan ascensore bat jarrita asko erreztuko lukela gauza. Bikotearekin gatozenetan posible dugu bien artean karroa eta umea jaistea, baina bakarka gaudenian bentsat, arazoa asko komplikatu egiten da, eta bai alde batetikan edo bai beste aldetik batetikan, buelta osoa eman behar dugu. Eta hori ez da egun solte bateko gauza, baizik eta rutina bihurtzen da, gu hemen gainean bizigalako, Ametzagaina kalean, eta orduan egunerokotasuneako parte bat da, bai.
arazo hori, bai, karroakin jetxi, karroakin hilotzea, eta, bueno, pixkat nekauta gaude asunto horrekin, eta espero dugu, astensore batekin arazo hau konponduko litzakeela.